Kaixo nere super txiki maiteak, zer modu zaudete zuen bizitza sortzen eta sortzen, superbotereak entrenatzen, espero dut baietz. Baldakizu nola ikasten ditugun bizitzan gauzak? Zuk nola ikasi zenun bizikletan ibiltzen? Hasieran pauso guztiak pentsatu behar dira, hankak nola jarri, pedalera nola igio, oreka mantendu, aurrera begira. Gero ikasten dugunean eta hobe gidatzen dugunean, dana automatikoki egiten dugu. Ikaskuntza guztiak horrela egiten dugu. Eta informazio hau boteretsua da, nola lan egiten duten gure garuna. Gelditu eta jakingo duzu, aurrea super txikiak eta super familia. Ezaztu, trilogia eder honetan aurkituko dituzula supersekretu guztiak oraintxe bertan nere web orrian. Ez itxoin zertarako, itxoin ja superbotereak izateko. Badakizute ere, zein dan nahi duguna lortzeko, zein dan bidezidor nagusia, meditazioa. Zergatik, pentsatzen dugunean nolakoak izan nahi dugun, irudikatu dezakegu. Demagun nahi duzula, konfiantza gehiago sentitu zuregan. Itxi begiak, arnas hartu eta egunero irudikatzen bazea, konfiantza sentitzen duzula, nola hitz egiten diezun jendeari, jende aurrean nola hitz egiten duzun, ekintza nola egiten dituzun, segurtasun horrekin, emaitza ona lortuko dituzula. Garuna malgua da, ez da zurruna. Ez txikitan, ez handitan, beraz ez utzi ez da ere zure guraso edo irakaslei esaten, hola naiz eta horrelakoa naiz eta ezin dute zer egin. Ezuk ez helduok. 3 garun mota ditugu. Lehenengoa, garun kontzientea, beti esaten dugun bezala. Aztertu, pentsatu, antolatu, arrazoitu, bai? Garun mota honek zer egiten du, kanpoko informazioa jaso, antolatu, hausnartu eta aukeratzen du. Erdiko garuna, 2. garuna. Gure pentsamenduen arabera emozio bat edo beste sentituko du. Garun emozionala deritzogu, zergatik, emozio desberdinak sentituko ditugulako. Garun honi esker, esperientziak gehiago oroitzen ditugu, zergatik, azkenean nola sentiarazten gaituen da indar gehiena duenak eta hori gelditzen da normalean gure memorian. 3. Subkontzientearen garuna. Hau da, egiten ditugun ekintzak, ohiturak, jarrerak, errepikatuz eta errepikatuz, jada modu automatikoan egiten ditugunean, nahi gabe. Hortxe gordeta ditugu, eta jada ez dugu pentsatu behar, atera egiten dira jarrera horiek. Beraz, funtzionamendu hau jakin ostean, nola laguntzen digute 3 garun hauek? Bira, praktikan, demagun, eskolan aizeatela elkarbizitza lantzen, eta bideo batzuk ikusi dituzuela aste osoan zehar. Eta denak nola babestu bergean elkar, lagundu bergean elkar, bai? Eta hortxe patilloa jestezate beti bezala, eta hor dago zuen gelakide bat, beti bakarrik ibiltzen den horietakoa dela, bai? Agian arestian, zerbait okerra egin du gelan, demagun arkaztan norbaiti lapurtu diola eta ez diozuela barkatu. Eta hortxe, egunetik egunea, bakarrik ibiltzen dela patioan. Hausnartu ondoren, zer egin duzue zuen buruan, elkarbizitza baloreak hausnartu bat dituzue, agian pentsatu dezakezue. Nola jokatu dezakegu ezberdin? Agian barkatu nahi duzue gelakide hau eta irudikatzen duzue jokatzeko beste modu bat. Berarengana hurbiltzen zeatela,
Konektatzen duzuela gai batzuei buruz, demagun kromoa gustatzen zaizkiola, zuri ere, eta berarekin harreman bat nola hasten duzun irudikatzen duzula, eta ez hori bakarrik, hurrengo egunean erabakitzen duzu horrela hurbiltzea, eta egoera politago batean bilakatu duzu eguneroko eguna, ezta? Hori da zorionak. Garuna ondo erabiltzea. Aurretikan irudikatu duzu, emaitza aldaketa hori, egoera automatikoa ekidin duzu, hau da, bakarrik ustearena kide hori, eta beste modu batera jokatu dezu. Aukeratu duzu eta egin dezu zorionak. Ze iruditzen praktikatzen badugu, aurretik ze egoera nahi dugun irauli. Konpartitu iezadazue. Aurrera super txikiak eta super familia. Volumena, gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, ban, txiki, ban, ban, buelta da buelta eman.